merrea da.
Eguardion danoi, ongi etorri udaletxeko batzar areto honetara. Memorisek esateigu, askoitixen, pelotik garai hobik ezautu ditula, baina pelotakadan soinua ez da hondik izidu kontzakopik. Eta ez den uste jaitxo danik egaina hondik izituko honik. Kontzakopin, pelotakadak aitzen dituguenin, bitertin bada esperantzia. Bada etorkizuna. Esperantza horri zuek heldu berdi zozuten. Heldu eta ez utzi iez eitzen. Zuek hor baldinban zaudete, etorriko dien pelotaxen. Etorriko dien kontoietan momentu ahaztu ezinek. Txaluk eta txapelak. Atando amargarrenak, uzianok, bisok, pelotan nabarmentzeko larre motxin oiturteko aukera gehiago ditula. Larre motxin oiturtekoa aleginez albatzeko. Eta pelotin arrakastie aleginetik etorrikoa etortzekotan. Aleginetik eta arrotasunetik izen garenagatik eta gaur gehanagatik. Horretxeatik, gobideu zaituzteu, ona andramatxei hasi iramateko. Zupinazue botatzeik, ez du pelotin gure historize dotorituko. Baina hor behien dauden nume eta gaztik, jakin da izabela, askoitixen zehoze handize dela. Prontoietan, askoitixe ezauni izen dela eta ez gaudela prest fama hori galtzeko. Izen asko ditu pelotik, askoitixen. Kostue danak handatzie da. Zuetako bakoitzek, pelotai eta pelotazale bat baino gehiago izango dituzuten goguen. Guztue bezik, ezin eskue da horria, danak bapatin aipatzia. Horreatik, danan izenin, Luciano Paristik atano amargarrenak botako 2017ko txupinazue. Bere familizen izenin, zuetanon izenin, eta zuen oroitzapenetan eta bihotzetan dauden pelotai, pelotazale eta pelota famili danan izenin. Luciano, eskerrak eman egizut, askoitearan izenin, eta zorion iberonak, untzean tokixen, askoitixen izen hona hobetzen jakin dezulako, bai kirola bezala, bai pertsona bezala. Apala, esnaixa eta argixa. Buruz-buruko bost txapelketa jokatu zituen jarraizen Lucianok atano amargarrenak. 1975 eta 1979 ikertzea. Biken zuertatu zan txapeldun Hilari Bazkaraten kontra, 1906 eta 1908. Esperantzin eta ilusizunik, hamarkada hartan izdiri eman zion Lucianok pelotiei, apizuei eta herrisei. Urtik pasaudei ordutik, 59 irutuztu. Askoitixek azkeneko buruz-buruko txapelduren eman zutenetik. Ezin jakin, urrenkuek noiz izenduan. Bikertin, goza daigun gaurkeunaz. Lucianoke jokatzi utzi zion, baina frontoietara juntie ez. Herri hori eman dizozun danagatik, zuretzat, eman dizuz oroigarria Luciano. Eta lora sortiak, zure emazte inazitako eta zentzat, zurekin, konpartiu duen danagatik. Bertan irakuko horribike, frontoian eta kalean, pilotari eta herriari goian ustegatik. Atzea. Bueno, daban zorionak. Zeratik, nahi pasen zutena, pelotan ekin ez duena, Joan zenik kanpoa, egun batin, haitun izbat, asko bizezala, pelota
ziazka. Eta hori, gauza enkudio bat hartu, baina gaur enkudio dala pentsatzen. Eta horregatik, gauza hori ez dira, pelota lana iten nantzat bakarrian, edo pelota joko duen nantzat. Hau dira, askotizentzat, eta askotizentzat nantzat, eta gora askotizentzat. Gora! Eta bukatzeko, zutinazue gertu horretik, konpartiu daiun danon desio bat. Bakarra eta danon bat. Askotizen pelotiei eta pelota mundue alitzatzien. Askotizen peloti zehazka dala esaten eta idazten segiu daizeben, guk arrotasunez haitzen eta irakurtzen deur bikertin. Zuen esku dago erronkien. Eskerrik asko pelotik handen egite zutenatik eta ingo zuteneatik. Neutzi gozi pelotiek. Eduzo zuten eta intertxarritu zuten pelotiek. Pelotiek barun, damazuenok, gume, gazte, zein heldu, batu zaitezte eta hain lana alkarrekin. Salxaur txikitetik, gumin hartin zabetasuna sortzen. Gazti, otoietara eramaten. Askoitixen oindik, pelotik badu da heldu lekue. Badu apizizun babesa. Tantos gortuko eta bide hori aurre akatzen udalak ere lagunduko. Eta ez utzi kontzeguteko pelotakadak isiltzen. Eman esperantzia montoietara. Gora Askoitixe eta ondo pasau Andramesen.
Y aficionado al año a su seguir. ¿Cómo te vas a mover? No te digo. Fenomenal. Bueno, ¿cuánta gente, no? ¡Hostia, todo el mundo al sol, a la sombra hoy!
Ya sabría, bueno. Adesso va
Saluda baskotiarra kanpun daudezenak. Hau, zuzenean edagozatzen berrekin, saluda baskotiarra kanpun daudezenak. YouTuber nasiratzen. Onde zuzenean, ez, martxan edo. Zuzenin ari dara. Zuzenin botatzen egan. A ver, saludua. Saludua.
YouTubean. No, ahora estoy con esto. ¿Qué tal? Ahí va, joder, ¿qué haces aquí? Fuera de mí, no, de la boda de Cresta, que metidos en las campanas de Nietzsche. Saludos. ¿Dónde el 2? Ah, joder, es que sea muy chico. Ustedes tienen.